Olako eragiketak egiteko, kontuan hartu behar duguna da lehenengo lehentasuna biderkadura eta berreturena izango dana. Hemen, lehenengo formularekin, hirugarren formularekin garatuko dugun biderkadura nabarmena. Eta hemen, lehenengo formularekin garatzeko modukoa. Beraz, hemen A gehi B, bider A ken B ikusten dugunez, goazen erantzuna ipintzen, A karratu, X karratu, ken bederatzi. Ken, eta hemen daukagu, A gehi B karratu. Beraz, parentesi honetan, ezaztu minus ipini eta gero parentesia. Eta orain, barruan, egiten dugu formularen garapena, X karratu, gehi bi, bider X, bider hiru, gehi hiru karratu. X karratu, ken bederatzi, ken X karratu, gehi 6X, gehi bederatzi. Berdin, X karratu, orain minus honek, hurrengo datorren parentesi horretan dauden monomio guztien ikurrak aldatzen ditu. X karratu, ken X karratu, antzekoa dira, geratzen dira minus 6X eta minus bederatzi, ken bederatzi, minus 18. Bigarren ariketa honetan ikusten dugu lehentasuneko eragiketak direla biderkadura nabarmen hauek. Hau egingo dugu lehenengo formulari jarraituta eta hau bigarren formulari jarraituta. Beraz, hasiko gara lehenengo formularen garapenarekin, A karratu, gehi bi, bider A, bider B, gehi B karratu. Ken eta orain parentesia, hobeto esan da, parentesia baino gakoa zabaltzen dut, barruan parentesitxu batzuk, egin daiteke zuzenean, baina oso guztiak ipini nahi ditut. A karratu, ken bi, bider A, bider B, gehi B karratu. Eta ezaztu, ken bederatzi, hor zegoela. Lau X karratu, bi bider bi, bider hiru, 12X, gehi bederatzi. Ken, eta gakoan geratzen da. Lau X karratu, ken, bi bider hiru, 12X, gehi bederatzi, ken bederatzi. Ezaztu, azken, bederatzi, hori. Lau X karratu, gehi 12X, gehi bederatzi, eta orain minus honek, monomio guztien ikurra aldatzen ditu. Ken bederatzi, berdin. Gai antzekoak, lau X karratu, ken lau X karratu, elkarrekin ezabatzen dira, 12X, gehi 12X, 24X. Bederatzi, ken bederatzi, elkarrekin ezabatuta, gero, ken bederatzi geratzen da. Eta hau da, azken emaitza.